Tintin. Niri gustatu zait Tintin zeren detektibea da eta detektibeak gustatzen zaizkit. Katu botaduna gustatu zait zeren gustatzen zait katuak eta botak jantzi dituelako. Txokolatezko etxetxoa. Niri gustatzen zait zergatik. Zorgina bukaeran Hansel eta Gretel kaionan sartu zuen. Martin Martekara. Niri gustatu zait zeren oso barregarria da, polita da eta Martinek daukala bertutxera. Zorgin bat bizikletan. Niri gustatu zait zeren zorgina bizikletan ibiltzen du eta istripu bat hartzen du. Horregatik gustatu zait. Hortzenzi baserrian. Niri gustatu zait zeren ahunts batek gizon bati botatzen dion airean eta horregatik gustatu zait. Bambiren ipuina gustatu zait zeren animaliak daude eta animaliak politak dira. Claudia eta Baloien sekretua. Oso emozionantea eta polita da zeren monstrua ateratzen da eta mutil bati harrapatzen dio. Ibai pilotu. Gustatu zeren karreretan lehenengo hau direlako eta berenak direlako. Tintinen liburua gustatu zait zeren Tintin abentureroa da eta niri asko gustatzen zait abentura. Aladinen liburua abenturako liburua da eta oso divertigarria da genioa dagoela. Claudia eta Valerien sekretua gustatu zait eta gustatu zait zeren monstrua ateratzen zelako. Hortentzi baserrian gustatzen zait zeren gauzak divertigarriak daukalako eta paregarria delako. Zagutxoaren misterioan. Nire gustatu zait zeren imini hori zagutxoa etortzen zaio. Bakea Letizen gustatu zait zeren eskari gertatzen zaiona oso interesgarria da. Basajaun gustatu zait zeren animaliak gustatzen zait eta natura. Santi eta Ani. Gustatzen zait zeren txakurra oso barregarria da txakurra. Peio Telleriaren ametxeroa. Oso divertigarria da Peioren ametxak. Oso barregarria da zeren Bambi oso divertigarria da. Bakea dut izena. Niri gustatzen zait zeren lehenengo zatia testurekoa da, baina bigarren zatia oso alaia da. Zorgin bat bizikletan. Gustatzen zait zeren zorgin bat bizikletan ibiltzen da.